Tolosako kaleak asfaltoz jantzitako kaleak dira. Elurra ez da maiz heltzen bertara, baina iraupen eskiak lotura estua du hango jendearekin. Mende luze da Norbeiar kolonia bat heldu zela herrira. Industria indartsuaren garaiak ziren, eta eurekin ekarri zuten 100 urtetik gora beranduago Tolosar askorentzat kutxuna den kirola, iraupen eskia. Kenen jaia horrengati da, etorri zianen Norbeiarrak honea, pixkat zaletasun hori pixkat handitu intzan. Zeon mendiako zaletasuna, baina behar egin zuten bere kirola honea ekarri. Eta azkenen horrek intzun Tolosa ez dela elurreko leku bat, iraupen eskiko zaletasuna egitea, hori bastante kuriosoa. Duela 100 urte gutxi gora bera, etorri zian Norbegiarrak hemen lantegi bajatzea, eta hoiek ekarri zuten honea eskiatzeko ohitura. Eta, lurra zunen hemen beraztegi aldien eta eskiatzen hasi ziren, eta hortik hartu dugu tradizioa. Eta niz gehien bat eukin suertea dela 6 urte, egon mundialen Osloan, eta han guatzen ziren, hango herri baten bizitzan jendea, guatzen honea etorri ziela. Norbeiar haiek ereindako hazia, lur oparoan hasi zen. Eta urteek aurrera eginda, Tolosar askok lekukoari heldu zioten. Hasiera batean, Eski Klub Tolosano taldearen eskutik. Eta aurrerago, Klub Alpino Uzturreren ekinez. Norbeiarrek ekarritako kultura horri, Tolosako eskiatzaile eta abenturazale askok eutsi zioten. Eta antolatu izituzten asteburuko irteeretan, Nairobitarra autobus mitikoa izan zen maiz garraio bidea. Eta amai beti gustatzaio, gurasoi gustatzaio lur mundua, iraupen eskia, eta guri erakutsi ziguten ja txiki-txikitatik, Aralarren. Horrena hasi ginen beti bezala, ume guzti bezala trineokin eta eskik probatzen, jetxiretan bakarrik, eta hola. Eta hasi ginen fondo egiten Aralarren. Lehenengo kontaktu izan ziren hemen Alpino Uzturreko elkartean, lagun baten bitartez. Hasi ginen autobusenetan juten eskiatzea, asteburutan, eta batzutan Nairobitar Tolosan famosoa den autobus hortan. Eta hor jote ginen eskiatzen, asteburutan, han loite genuen autobus hortan, eta hola ginen. Angel Ortiz, Josu Iztueta, Txiki Plazas, nik ezagutzen dituztenak, beti izan diagutzako referentek herrin. Angel Cuerdo, baina eta Zurmendi, holako jende ezagun askokin. Guri Angel Ortiz eta hoien generazioa erakutsi zigun eskiatzen, eraman gintuzten entrenatzea, hemen Lehorrean, baita ere Lurreta, eta gero iritsi zan momentu bat non guri tokatu zitzaigun, eta nahi tokatu zian belaunaldin besten arten zeuden Rojo anaiak. 11 urtekin hasi ginen lasterketan, eta pixkat gusanioi gero ez da hundiago izan, eta gustatzen zegoen, emaitza banak atatzen hasi ginen, anaia eta nik, eta gustatzen zegoen mundu hau. Hastapen haietatik urteak igaro dira, eta Imanol Rojo Piontxaneko jokoen atarian da. Bigarren olinpiari hitzordua izango du, eta gauzak asko aldatu dira Sotxirekin alderatuz gero. Oain honetako bakarrik bizi naizela, bakarrik iraupen eskiako, eta egunero nire egin beharra entrenatzea, eta hortako nago bakarrik. Azken gauza bakarrik egiten mazu, bizitzan gehiago presionatzea, gehiago nahi zu beto aspektu guztietan, kiroletako aspektu guztietan, eta ez nahi zu decepzionatu atzen dauden guzti familia eta patrozinadore guzti. Joseba Rojorentzat aldaketa berriz bere eginkizunetan eman da. Eskiatzaile izatetik bere anaiaren teknikari izatera igaro baita. Ez diferentea, uste tekniko bezala gehiago sufritzutela, baina azken nire menpen dago bere emaitzen zati parte nahiko handi bat, materialan dela, eta orduan beti nerbioko da, karre aukatu artea, eskik ondo jundien, az dien jun, orduan beti auketor nire urduritasun hori.
Bi tolosar iritsi diala oso goran biak, gaur egun da Imanol bere bigarren joko olimpikota joango dala, baina Joseba bere anaia ere mundialetan eta parte hartu du, eta gaur egun da teknikari bezala ekipo nazionalean, da bere anaiaren teknikaria, oso polita, oso aberazgarria, eta bai, pues, zerbaitin baldin badeugu hori gertatzeko, pues oso kontentuko hiekin. Olimpiar Jokoetako iraupen eskian lehiatu den bigarren euskalduna da Imanol Rojo. Beste tolosar bat izan zen lehena, Aritz Zunzunegi. Nagano eta Salt Lake Cityn aritu zen, Imanol eta Joseba Rojo nerabeak zirela. Orain, Rojotarren ametsa, Piontxanen elkarrekin aritzea da. Segitze genuen, egia esan segitze genuen telebistan eta periodikotan eta bere bibentziak eta egia esan plazer bat izan da. Beak bidea irekizun eta guk jarraitzen dugu. Gustatuko litzaiake disfrutatzea, aurreko orain dela urte disfrutatu nuen bezala, eta gustatuko litzaiake nire nahi egotean nekin, tekniko bezala, eta biak disfrutatzea orain dela urte ez genuena disfrutatu. Ni bai, suerte baten ikutea bai. Bi aldiz gatu naiz kordero bezala juteko, atetan, eta orduan, tekniko bezala suerte baten eta jute naizen, eta bere albon egotea, kisto nahi dagoetzen. Bere ondo notea bere egunero kotasun hortan laguntzea eta oain daukeren una metxa da. Bio batea gotea bat korrero bezala eta bestea tekniko bezala. Uste duen dela laburtu juntzaren Joko Olimpikoeta Sotxia, salto handia eman zula. Eta azken urte honetan, uste ematen nahi dela beste kalitatezko salto bat. Ez dakigu noiz arte izango den, baina hain hartu behar duena konfiantza eta momentu hortan ondo iristea. Gertu du Koreako lehiaketa Imanol Rojok. Bigarren jokoei beste modu batean ekingo die. Helduago eta eskarmentu handiagoarekin iritsiko da. Bertan, munduko honenen artean egongo bada ere, postu honetan egon nahi du tolosarrak. Egia esan basketinetik hasita eta beste hainbat babesle daudeatzen postuen dutenak, eta netzako da erresponsabilidadea, baina bai motivazio bat ez, azkenen bakit ze jende da honatzen, eta hori egin nahi dut ontruke maiz on bat lortu. Nahi gustatuko litzaieke irabaztea, ez? Hori, klaro dago, bakit oso zaila dela, baina beti lasteretan ate behar da irabaztea, eta gero ikusikoa, baina ni bakit nahon, realista naiz, eta saiatuko naiz jendeak esateko iraupen eskia ezain ezaguna, baina tipo hone kriston postu egin du, ez? Ez dakit ze postu izango da, baina kriston postu egin du, nahi jendeak hori pentsatzea.